hemen erakutsiko dizuet programa bat kapturatzeko pantalla. Aktiboan dago, berez gauza batzuk ez dira ikusiko, baina oso praktikoa da. Niri gustatzen zait asko, ze aukera pilo ematen ditulako. Hemen daukagu ze kapturatuko dugun pantalla, kasu honetan adibidez ematen du aukeratzeko pantalla ezberdina, nik ditut konektatuta eta hemen proiektatzen nahi naiz bigarrena, posiblea da bestea edo biak aldi berean. Gero badauka lupa bat, hori oso praktikoa da. Showkey da tekleatzen dugunean agertzeko pantailan, pantaila handi batean ze teklatu dugun, eta showclick azken finean da hau, egiteko hau da izango litzateke showkey eta ikusten dugunez, hemen teklatzen dudana agertzen da idatzita pantailan. Vale, gero nahi badugu, kuenta regresiba, atzera, azteko, abizatzeko zenbat segundutan hasiko da, eta bueno, aukera kudeatzeko pantalla. Bigarren aukera, bada ze mikrofonoa erabiko den. Ze hemen gerta daiteke izateko nik daukadan bezala webcamean mikrofonoa, baina hori ez den nahi, aukeratu dut beste bat. Vale? Orduan, batzu baditugu konektatuta ere, hori posiblea da aukeratzea. Hemen, irteera, nik adibidez orain erabiltzen naiz MKV, hori ere hemen islatzen da, bai? Eta, bueno, ahaztu inzait ezatea nik txartel grafikoan pulse erabiltzen nahi naizela, eta hemen daukagu beste aukera, nora jungo den bideo hau, ze formatoa, zen izango den erreproduktorea, gauzak eta bar. Eta nahi badet, aukera dezaket bai webcam. Honetan aukera pilo daude, ze posiblea da buelta ematea edo zuri eta beltza, aukera batzuk ematen ditu eta hori ere oso ondo dago. Orduan, aktibatzen badugu hemen leku batean izango genuke alde batetik proiektatzen dena pantailan, grabatzen duguna eta hemen grabatuko genuke gure webkamerarekin. Eta gero, bueno, beste datu batzuk. Nik hau gomendatzen dut, ze formatoa nahiko simplea da, nahiko ondo grabatzen ditu gauzak eta gero batez ere soinuaren arazoak hainbeste aukerekin ere konpontzen direnez eta ematen ditunez, niri asko gustatu zait eta bueno, gero beste programa profesional duten indikadorea horrela showclick eta hori ere oso ondo dagonez, bueno, nik uste merezi duela gutxienez frogatzea. Badaukagu Windowserako eta Linuxerako. Ondo izan!